Sukaldeko zapiak eta izara parea. Beraz, gazte hura bakarrik bizi zela ondorioztatu nuen. Etxeko lanetan desastre xamarra zela. Eta esport jantzian ibilio izela. Hainbeste galtzerdi zurik otoizko zituenez, pentsatu nuen, kirol zapatilak erabilio zituela. Eta nekez jantziko zituela alkandora, zapatak eta galtzerdilunak nire dama eta ni bezalakoak. Horrek lasaitu egin ninduen apur bat. Hartara ez gintuen maiz erabiliko eta denbora gehiago eman ahalko nuen nire galtzerdi lagunarekin. Baina horretarako osorik eta sendo atera behar abentura hartatik. Izan ere, gladiadore gisa izandako esperientziaren ondoren ez geunden batere egoera honean. Garbigailu hartako lehen uneak ezin zailagoak izan ziren. Denok batera eta nahasian genbiltzan, milaka esku ikusezinen menpe. Gaizki tratatutako arropa pila itxuragabea besterik ez ginen. Bat ere errukirik gabe, eskuaiek kolpatu, jo, bestetik bestera eraman, astindu eta zentrifugatu egiten gintuztela zirudien. Gauza jakina da, ez dagoela aurrez jakiterik, jantzi bakoitzak garbiketan nolako erreakzioa izango duen. Gehienetan, kotoizko arropa argi gazteak oso ondo ateratzen dira ataka horretatik, eta kantu batean ibiltzen dira urtsa boitsuak zurrunbiloan bueltaka darabiltzan bitartean. Arropa finarentzat arriskugarria da zentrifugatua. Zaharrago edo erabiliagoentzat, dama eta niretzat adibidez, makinaz egindako garbiketa bakoitza arriskua da. Eta ez dago, jakiterik nola aterako zaren hartatik, mazpilduta, zaurituta edo besterik gabe hilda.